zela, aitonen seme, gezuri, yeretere, txekoeti, neskatuari eziri, abiretan, soberin ezan, ageriten ez izoni. Jamon badoan Margaritaren etxera berarekin mintzatzera. Egunon, Margarita. Egunon, Jamon, nora zoaz aldiz? Mauleko azokara eta kasu opari bat ekarriko dizut. Opari bat? Zer? Sorpresa. Jamon Mauleko azokara abiatzen da eta Margaritari opari bat erosi dio. Itzuntzerakoan bere lagun mina ikusia joan da baina. Ongi Ramon, aspaldiko. Bai, ongitazu. Bai, lehenengo kondea Mauleko gaztelu zain izendatu dutela, balzenekien? Lehenengo kondea, nolatan? Bai, kaso egin behar dugu, ez gara gerdan sartuko, baina ez dute garbi jokatuko. Ramon, badut zerbait errateko, ezkontzear naiz. Jakinarazi nahi dugu lehen gaueko eskubidea ezagiko dugula hau da, lehenengo kondea edozain ezkon behirarekin onartzeko eskubidea izanen du. Bea mondarrak eta agara mondarrak, haien artean ziren etxaizarrak. Lai, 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 etxaizarrak, lai, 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 etxaizarrak. Erdiaroko jaunak borroka zituzten, haien nagusiak nola zeritzaien. Lai, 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 hola zeritzaien, lai, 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 hola zeritzaien. Michelen ezkontza eguna da. Guztiak ezkontzaz gozatzen ari dira baita haien lagunak ere. Batean? Ue, pin pam pun! Ezpatak Michelen gorputza zerkatzen du eta momentu horretan bertan Michel hiltzen da. Michelen ezkontzan gertatutakoa eta gero Bejeteetxe eta Margarita sekretupean ezkontzea erabaki dute. Marixantz ez da horren aldeko baina Bejeteetxe semearen erabakia errespetatzen du, dena prest da.
Bejeteretxe eta Margarita ahibatzen dira Elizara ezkontzeko asmoz. Jendea pixkanaka Elizan sartzen da, momentu batean burua Eliza betea delarik ezkontza hasten da. Bejeteretxe eta Margarita, senar emazte, besarkatzen ahal zizte. Gutxinaka espailotajak eta agaramondarrak etxera sartzen dira. Eta Bejeteretxe eta Margarita bakarrik geratzen dira goxo elkarren ondoan izarrei begira. Erramun Margarita ezkutuan ezkondu, hori gertatzeko bai apezak lagundu. Lai, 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 apezak lagundu, lai, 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 apezak lagundu. Zaldi hotxak entzuten dira Bejeteretxeren etxe inguruan, behamondajak hor dira konturatzen dira. Erramun, aterari orain! Ejamun, ez atera, arriskutsua da, hilko zaituzte. Ezin dut ies egin ama. Hemen nauzu, zer nahi duzu? Nirekin etor zaitezen. Eun behi eskaitzen dizkizut bakearen truke. Benetan, ze uste duzu? Horren beharra dudala, hori baino gehiago badut. Ejamun lotxatuta Leringo kondearen ikustea jaitsi zen. Ikusten, ez zen hain zaila horren egitea. Entzun azazu ongi. Espero dut enesemea bizirik ekartzera etxela. Bestela... Ezin dizut deus ziurtatu, atxo zarrori. Ejamun zaldien atzean lotu eta ahastaka eraman zuten espeldoira, Margaritaren etxea iritsi eta bertan zegoen altz bati lotuta utzi zuten. Margarita ateratzan. Ez, utzi bakean. Legea ez duzue errespetatu eta hori larrutan ordainduko duzue. Berdin zait, utzi ezazue bakean. Agur betiko Ramun, egunon pasa Margarita. Gizon madarikatoa. Margarita kojika ejamunen gana hurbiltzen da. Ezkontzarekin hasi zeruan bukatu, Erramun noble izan ikila bilakatu. Lai, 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 ila bilakatu, lai, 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 ila bilakatu. Haientzat lehen gaua kanpoan pasatu, eta azken eguna kanpoan bukatu. Lai, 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 jakoan bukatu, lai, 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 kanpoan bukatu. Espeldoiko bukata ala bukata edeja, Bejeteretxen atojetatik 3 dozena umen da, mendeku hartuko dut.